Gaztean. Hey. Segundo batzuk eta arratsaldeko bosterdiak izango dira. Gazteako arratsaldean gaude konpainia honean gure aurtengo lehenengo elkarrizketatuak gonbidatuak gurekin direlako hemen jarretza dute estudioan. Aitarak eta Paulak zugin melodi arratsaldeon eskak. Bueno, esan dugu zuen telepatia lantzera goazela segidan, erronka bixi batean, express batean, eta erronka aboinaritzen da esan dugun bezala gai bat plantatuko dugu. Eta iru segundoko tarta izango duzue, biek gauza bera erantzuten saiatzeko. Vale. Erraz bat, adibidez, Euskal Herriko abeslari bat, atzera kontua doa, eh? Vale. Euskal Herriko abeslari bat. Izaro. Abeira. Es que gure clásico, o sea, gure canto que mantendi un andereño ere mantendi o clase de ahí. Eta ez agutzen duzu Izaro? Bai, bai, ertzonan bai. Oso, tu inezarete, batek bai ez eta besteak ez. Ezagutu genuen emakumaren aldeko evento baten, eta gero ezagutu, o sea, ikusi genion berriro restaurante baten. Baina oin dela asko, ja. Zer restaurante eta, jakin bai, teke? Itxuntelia, ez... no le dicen a son. Señe. Es una que no nos da una. El ser. El bar. No le dicen a son. Bide, bide. Bide, bide. Bye, bide, bide. Bye, placer bye. Combina tu una. Que ya, esta merca también. Súper, súper. Maite, zure txanda. Vale, a ver. Aitanan abesti bat. Jun, jun, jun. Ez dakit ezanik. Jun, bai. A ver. Ah, aitana ni o bestea. Aitana bestia. Ah, Beste din jarriko du. Beste din jarriko du. O sea, favorito nahi zeren esan, no? Porque es que ni astero aldatzen eta besti favoritu, horretik. Atzera kontaketa. Aitana, ez ba, ez eit, o sea, bu, o sea, titulo bat, a ver, es que me quedo en blanco. A ver, etxain. Hola, izena, hola, baina zakinik esango dut. Mariposas, da, bai, no? Claro. Hola, izena, bai. Alain, bota beste bat. Esan behar duzue, justu, marrazki bizidun bat. Ah, bale, erresa. Bereziko estioiak. Ah, beira! Ze hori, eh? Txikikaren pillo bat ikusten genuen. Gure favorito zen. Vale, Euskal Herriko herri bat. Ordizia. Arriskatu bizkatu. Beste bien egingo dugu. Ea zein ez dut den berain herriaz gain. Vale. Ordizia ez den beste herri bat. Herria edo iria. Nahi duzuena. Donostia. Vale. Izaro Donostia, zer izango aurrengo. Gaina ez dut pizkatola rollo txulita. Vale. Claro. Bai. Ea, que va. Venga, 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 Alicante. ¡Ah! ¿Ser? Alicante eta París. Ahí va, arrapatu dituzu, Alain. Ay, ay, ay. Bueno, botako du beste bat. También dan película bat. Película bat. Etxe, etxe. Bueno, ya buru etorri zaiten lehenengoa, baina zen. Etxe, nik zaki. Uzi pentsatxe, a ver. Vale, drama, drama. Es que lehenengo película bat pentsatu bat eta. Sayonara, drama ukagula. Ez dugu bat esan behar nik usteet. Ja. Venga, película bat. Zein ez ondo zuen bakoitza? Nahiaren musika kateratzen da. Rainbow. The Greatest Showman. Vale, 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 vale. Beste bat, jakinda sinistunak zeretela, zeure gauza publikoa da, bai. Bibliako pertsonaia bat. Wow, bueno. Jesús. Hombre. Bueno, azkenengo bat zuek Alain Maite. Egi hasta que serio, ya. Ya. Jon, hemen daukagu Jon lankidea, saretako lankidea, baduzu ideiarek, Jon, ze galdatuko zenieke, tu imelodiko neskei. Arropa marka bat. Venga, wow. Arropa marka bat. Zara. Zara. Bueno, gurekin Twin Melody, entzongo dituzue urrengo guna huetan Benidorm Festen kanta honekin. Iru bat, iru lau, Aitana eta Paula Plazerra, guretzat egundoko esango dugu arrotasuna zuek izatea gure lehen da biziko gonbidatuak ikusa joan. Eskerrik asko gurekin izateagatik eta zorte hon zuen abentura berria. Eskerrik asko. Gaztea.